chyba zaule mój. Festa hau da, ba, ikusten duzuen bezala pintxo asko dira, taberna erariek eman diguten pintxoa dira, badia berroi, baino gehiago taberna, eta horrekin helburua da, ba, dirua lortzea, gero Grezian, hain zuzen Lesbos, Irlan, dagoen, ba, dauden refuxiatui, ba, janari emateko. Hor Grezian, esan dizuen momentuetan Lesbos, sukalde handi bat montatu da, eta momentu honetan ari dira banatzen 1500etik gora, 1500 afaria esan zakegun edo janari osatua edo ematen zaie egunean. Egunean 1500-600 bazkari banatzen dira momentu honetan. Zoritxarrez arazo ez da konpondu. Aldean ziz, gaba ikusten dugu oraindik ere migrantek da etortzen ailegatzen nahi dira, errefuxiatuak ere, eta egoera ez da konpondu. Gertatzen dena ja ohitu garela edo insensibilizatu, eta momentu enten ez da prensan azaltzen, hango egoera, oen berrik ere bai azaldu da, bai hildakoak direnean eta bai, baina bestelako haie bizi dien egoera txar penagarri hoietan, hori ez da, nonbait ez da notizia, eta ez da gertzen, baina hor segitzen du. Egoera hau kompletsoa da, baina gu modu laburrean ulertzen dugu modu garri badago, Europako estatuek ez dute behar bezalako erantzuna ematen, ba, beraz, olako herri mugimenduak eta sortzen dira, ba, egoera konpondu ezin badugu konpondu ere, gutxienez laguntza pixka bat emateko, eta horretan ari gara. Eta orduan guk eskatuko dugu gobernu Europako agintari ere, ba, behar bezalako harrera egiteko, ba, etortzen ailegatzen nahi dien gerratik edo gozetik iesi, eta gu bestaretik ere, ba, denak implikaturik gaude horretan edo parte izan gaitze horretan. Oh, chop, chop, chop.